kaixomaitia.com, badaz, sarean dagoen toki bat, ligatzeko, eta Maider Beldarrain, Inigo Balerdi, zuek eskarmentu handia izango duzue honetan, eta umerezi eta bioi erakutsi egin behar duzue. Ze gu legezarrekoa gara, ez, umerez? Bueno, eta ordu edala ikusitza, Andrei eia fan da eskola umie jasoketan azega. Ja ez da telebista horrien akaso egin. Zure emaztea, bai, ja, ez da telebistaren aurrean da. Inigo Arandia. Txaldeon. Arratsaldeon, eskerrik asko tortzegatik. Zuei. Zure produktua da, hau ez? Bai. kaixomaitia.com. Urte batzu baitu, ja. Ja, bai, baina batzuk berandu xamar ibili izan gara, eta orduan orain ari gara ikasten, eta urtekin gauzak aldatzen ari dira. Funtzionatzen du, traste honek? Bai, badabil. 7 urte, esan bezala. Ja. Bai, trastea badabilera badakigu, baina funtzionatzen du, alegia. Bikotea aurkitzeko balio du. Da tresna bat, eta funtzionatzen du ondo erabiltzen bada, betikoa. Hasi gara, ondo erabiltzen bada. Eta nola erabili behar da? Bueno, bertan sartu eta izena eman, eta hortikan aurrea bertan dagoen beste erabiltzaileekin harremanetan jartzen saiatu. Ja, baina nik izena eman, bai, Jaime, pum, Otamendi, eta gehiago zer? Deskribapena, zeren bila zabiltzan, pixka bat zure zaletasuna zeintzuk dian. Ja, eta deskribapena ze jarri behar du, Niko? Bueno, zuk zezuna zu nolakoa zean, edo... Bai. Eta argazkia jarri behar dut, edo nola da? Jarri beharrik ez dago, baina komeni da. Komeni da. Bai. Beti begitatik, lehenengoa begitatik sartzen da. Bai? Nik uste bai, ez. Zuei ere bai, lehen da bizi, personak begitatik sartzen zaizkizu edo? Inor fiatu leike argazkia jartzen ez da ben norbaitena. Hor, dinot, Nik uste dut... Erabiltzaile asko ez dituzuk argazki barik. Ez, badaude, bai. Bueno, hemen Euskal Herrian lotxa ere izaten da olako faktore garrantzitsu bat. Eta bai, badago jende asko. Berez gehiengo batek ez du jartzen argazki hori bat. Ja, zuk ezin duzu jarri adibidez. Ez, gaur jakin dut. Zure emaztea sartzen bada, zure emaztea norbaitek esaten badio, zure senar gamelu hori kaixomaitia.comen dago, ez? Gaur jakin dut kaixomaitia esanik, .com esanik, barkau. Ez neban ezagutzen, baina. Bai, Maider, nola galdera, zuk erantzunak izango dituzu, ez? Galdera bat inberretela bera. Ja. 7 urteetan bikote asko atera dia, osagutu dia gugunentatik, o badakizue? Bai, jakin batzuetaz badakigu, denetaz ez noski, eta ez da erresa ere, gu bai egiten duguna da, inor baja eskatu ezkeo bai egiten duguna da galdetu. Bai, arrazoia, bajaren arrazoia, dena dela. Eta bai da guretzat ere, zenbait kasuetan baja hartzearena guretzako arrakasta bat ere bada. Azkenean, helburu bat bintzat bete durako, ez? Webuneak eman durako bikotea topatzera askotan baja ematen da, kaixomatian bertan topatu dutelako bikotea edo kanpo. Edo bestela, ez da? Edo bestela. Eta, jakitea ez da erresa, jakita zenbat bikote, baina batzuk izango zian. Eta jendeak ze jartzen du, argazkiena komentatu dugu, batzuk bai, beste batzuk ez, hortik aurrera? Deskribapen bat, eskatzen dana berez, bai izaten da, ez da derrigorrezkoa, baina bai deskribapen bat, norbera bere burua pixkate deskribatzea, bila da bilen horren deskribapen bat ere, gero badauzkagu ere, altura, garaiera, altura adina herrian unguazan eta bar. Eta gero bai eskatzen dugu ere, hitz batean badago alor bat, atal bat hitz batean izena duna, eta bertan jartzen dena da liburu bat, pertsona historikoa, pertsona garaikide bat, pixkat ere, norbaren zaletasun horiek pixka definitzen joateko, ez? Honek supermerkatu bat ematen du, barka ez uzatea, baina... Da webune bat, harremanetarako webune bat, supermerkatu. Bai, supermerkatu ematen du, ez? Ze jarri behar dugu pixua, altuera, argazkia, tira, libre da, baina, ez? Hau beste salerosketa modu bat da, ez? Bai, norbere bere burua saltzen du. Gezur asko esaten da? Hemen ez nuke esango orokorrean horrelako webunetan gezurra esaten denek. Interneten bai dago famatxo hori gezurra esatearena, baina nik uste izaten dela askoz ere egoera, momentuko egoera, ez foroetan edo horrelako webune espezializatuetan nik uste bai dela jedeak serioago hartzen du adintartearen gatik ere guk geneko 30 gutxi gora bera, 30 urtetik gorako jendea daukagu
bai da, bueno, ja pixkat bueltan datoz, ez? Eta jende horrek printzipioz ez dauka orokorrean gezurrik esateko beharrik, eta gainaz bide motza du hemen gezurra esateak, azkenen helburua da beste pertsona topatzea. Beste pertsona topatzea, harreman luze baterako, ezkontzeko, zingil izan galarako, edo zoria bakoitzak? Bakoitza bien arteko erabakia, edo irun artekoa, edo hor guezga sartzen. Aia, irukoak ere bai, Berez ez dago aukera hori, baina aukera suertatuko balitz, gu ez gineak... Maza, segula pentsatu duzu, ez dizu galetuko sartut zaren. Erregistratuta nago. Bai, eta horren zure deskribapenean ze jarri duzu? Horrek beretan ez du erraza izan behar, ez? De la maza. Zer naiz, ez? Bai. Ni uste, Inigokin bat nator, eta ni uste horrelako saretan normalean jartzen den, edo jarri daiteken informazioa benetakoa dela. Ni uste jendeak modu, nahiz eta ez dakit zer bilatu, benere bihotzeko ez dakit zer kutxuna tal, baino jendeak, ni uste jartzen dugun informazioa nahiko zehatza dela. Alderdi pribatu batetik uste jendean nahiko seguru ikusten delako, eta gero ere gezurra esaten denean oso motzeko estrategia delako. Ja. Eta bai kaso maiteakin, edo bai badu, edo mitik, edo hietan, jendeak normalean sartzen duen informazioa zuzena dela. Zuzena du, erreala. Ez diazu erantzun ala ere, ze deskribapen jarriko zenioken zeure buruari. Asko, ez dakit. Umerez, nola ikusten duzu? Zuk zuretzat hau berri xamarra dela aitortu diguzu. Personak ezautzea aldatu egin da, ezautzeko modua, ez? Bai, eta garbi. Eta bai Twitterren eta Facebooken nahiko aktibo nazenaren ustea dauket, horren bitartez lagunak egin ditut, hau pentsatzen da bikote bilatzeko beste modu bat dela, eta hau berau ez neban ezautzen, markatutik kanpo nahuelako oindala urtetxo batzuk. Baina bestela, argita garbi dago, harreman sozialak egiteko leku berria, ja ez da laia berria, 7 urte badara makaixomaitia.comek, eta funtzionatu beharko dau, ze bestela itxite dango litzak, dela denbora asko. Ordaindu egin behar da, edo nola dau? Erregistroa, gehienak berdintxu funtzionatzen dute, erregistroa beti doainekoa izaten da. Eta hori erabiltzen da pixka bat ere, pixkat datu basea puztutzeko, eta baita erregistratzen den horrek ere ikusteko zer dagoen bertan, eta gustatzen bat zaizu, orduan erosten duzu, ez? Orduan, bai ordaineko egiten duzu besteekin harremanetan jartzeko. Neko ez dut ez arrasmatu, nik. Zema kostatzen da, oso gaizti ateratzen da, edo... Hemen egiten duguna da, pixkat argazkia jarri ezkio bai den merkeagoa, eta argazkia jarri gabe garestiagoa. Garestiagoa, beraz, penalizatzen duzue argazkia. Argazkiarekin izan daiteke momentu enten €5 hilean. €5 hilean? Argazkia gabe 25. Ja, mostra horrean zerbezak hartu dabilenari garestiagoa bateko zaio, igual. Balerdi, galdera sortez ez, ikusi torri irudietan, zendoen zenbaki horiek, zela, nota moduko badago? Bai, badago aukera bozkatzeko besteen perfila, baldin eta norberak bozkatu izan nahi badu. Aukera, erregistratzeako garaian, daukazu... Zer, markatu? Bueno... Ni berri xamarra nahi zen, baina, registra, hor dauden zenbakitxo horiek, 8 eta bar, dia boz jendeak besteen perfila bozkatutako puntuazioak edo, bataz bestekoa. Eta bozkatzen da, baldin eta jendea erregistratzen danean, zuk erregistratzen den zaren aukera ematen dizu, zu bozkatua izan nahi duzun edo ez. Baizko esaten baduzu, jendeak bozka altzea itzaki. Eta bozka zertarako, zer nahi du? Puntuazioa, perfila txekina zaizun edo ez, edo 0-tik 10 perfila bozkatzen. Lehiaketa bat ematen duenek? Alegia, bozkatuena... Bai, eta gainoz rankina gaude gero, bai. Izan daiteke lehiaketa, hemen oso lehiazaleak gara Euskal Herrian, demazaleak eta lehiazaleak. Baina gauza, ligatze ez da helburu edo ligatu eta gainera irabazi egin behar da. Gehien ligatzen duena edo bozkatuena edo nola da hemen kontua. Ez da sarerik ematen, bozka gehien adituenak. Suposatzen, horrek ikusarritasunera lagunduko dau, eta orduan sarea ere aktibo izatea eta kideen artean. Cloud moduko da. Bai, horreko zurri izan da. Baina puntuak ematen dira jende ezaututa gero edo ezautu gabe. Ia perfila gustatzen jatzun eta... Perfila gustatzen. Gero konparatzia egon, hau ezautu dut eta ez zanberatzia. Ex ante, ex post. Hori askotan pasako da, zegoza da perfil batean zuk
jartzen dezuna, entre esan nahi, benetan izan nahi dezuna, eta mix-match bat egingo dana hor, eta gero benetan zeana. Orduan, aldatu daiteke asko. Baina hortxe posibilitate mila izango diak, ez da? Hau bai, hau kafe hartzeko ondo, eta pero mendira joateko tipo majo izan leik, eta baina holako gomendioak jarri. Neko arrisku joritzu, zait, bueno, hain gaur egun edozeinek atatzen du segulako argazki bat Instagramekin jarri eta nik ez hautzitu personak, jo, argazki hori ikusitak eretzen nukela kalean erkonozituko, oza, que horre badoka puntua. Baina uste horrelako saretan, telita, Osa, egoten da, jendea jartzen ditu argaztatzen uste, jende asko oso naturala dela, eta argaztatzen oso txarra jartzen dituzte. Osa, benetan Instagramen egiten diran alako filtroak erabili, uste, ez kaixo maitian, edo badun, osa, batzutan parre batzuk botatzeko balio du, baina... Selfie txarrak izaten dira normalian, baina, bueno. Kategorikoak izaten dira, bai. Gomendioak eman zen ditu, Bai. ze gomendio emango zenuke? Erabiltzaile berrientzat edo zaharrentzat ere, ze gomendio? Nola erabili behar dira traste hauek? Ze erraminta guzti hauek, broma giroan ari gara eta zera, baina erabiltzen ere ikasi egin behar da, ez? Bueno, lehenengo eta ben zentzu pixkat izatea, gauza guztiekin bezala. Konbentzitu da, bintzat probatzeko lotxak, beldurrak gainetik entzea, saiatzea, probatzea, eta bueno, leheno esan dakoa zentzua erabiltzea. Gu bai jartzen ditugu gomendio batzuk webunean bertan, inorrekin harremanetan edo, hau da, buruz buruko kontaktu bat izan aurretik, bazparade jakinarazten guruko, besterik gabe. Hau da, ez gehatzea goizeko 3etan ez dakit nun, baizik eta atxaldeko 9etan kafe bat hartzeko. Ez buruz ezagutu eta hortikan aurrea kontaktu virtual horretatik fisikora, bintzat jendea inguruako jakin dezaten zauden da zenekin zauden, gutxi gora bera, ez? Eta dramatizatu gabe, ez da, hau ez da, egon daiteke egoera, 1000 egoera egon daitezke goizeko 3etan taberna batean ere. Baina, bueno, konbeni da, errexagoa da, momentu batean ere, interneten ematen dizun distantzia horrengatik ere, lehen esan duguna, gezurra esatea, edo nedalakoa, kasuak inguruan ziurrenik ez ditu ezautzen, kasu, zori gaiztoko edo zori txarreko kasurik, baina, bazpare bai komeni da, hori, jakinarazten inguruko. Neurri batzuk hartzea, ez? Bai. Aitzole Araneta, seksologoa, arratsaldeon. Aitzole? Aitzole? Ara, seksologoari hotz egin diogu, eta ea... Bakizu ez esan diatenak idek, ez? Interruptus. Ja. Sondo. Tira. Txiste hona. Hona da, bai. Karri lordi hona, hori izaten. Hori da, lordi. Hori da, ez? Baina honek ansidadeak eta ere bizitu egingo zituen, ez? Hau beste alde bada. Ansiedade? Ansidadeak, estresak, ala ez. Jendea ezagutzeko zera horretan. Ez que horrena aipatu behar hau da, seksologo egiko egulako, baina ni uste horrelako gauzak sexu egon daiteke edo ez, baina da, hau da, ez que kaixo maiteak ez ditu bi egun. Osa, 7 urte iretan, uste interneten esan behar nun, uste bai kaixo maitean ligatu daitekela edo ez, edo Facebook edo Twitterretik ere. Osa, hau da, harremanetarako balio duten plataforma horietan, eta ni uste badirudi komentatzen dugula hor urruneko gauza da bezala, baina ez dakit jendeari galdetzen badiogu nik kasu asko dakit eta ez ditut imaginatu nahi zenbat jendek erabiltzen dituen eta ez duen esaten. Eta ni uste interneten ordu asko sartzen dugunean, alderdi bat izan daiteke, baina Twitterren denbora sartzegu edo Facebooken eta orduan, hau da, plataforma bada komunikatzeko eta jendearekin erlazionatzeko. Eta jende asko ezagutzen dugu lan, eta jende asko gero virtualetik gero benetako ezagutzara pasatzen dugu. Ja, baina... Kontua da nik uste kaixomaitia.comen kaixomaitia.comen ezaugarri bat gehiago da kasu, badakizu hor sartu ezkero, helburu batekin horretarako. Bertan dagoena bila dagoela. Hori da. Bikote bila edo beste pertsona baten bila da bila. Hori da, dakizu horreta. Nik ansiadadearen eta aipatzen nuenean, sare sozialek eta horrein dauzkagun trepeta berri hau guztiek, erantzun azkarrak eskatzen dizkidute. Puntuazio ematen digute. Zerbait esaten dugu eta erantzunak behar ezatea ditugu, ja! Horrekin ari naiz. Dela mazazu horrekin sortu zara eta seguru ansiadadearen kontua eta horregatik aipatzen nuen, ez? Alegia gehiago gaixotzen ote garen, ez ote zuen xarma gehiago,
Herriko plazara joan eta erromeira joan, daia norbait urbiltzen zan. Baina hemen, hau da, interesa sortzen denean, sare sozialen inguruan eta horrelako plataformen inguruan, beira, benetan, hemengo modu klasikoan ligatzen jarraitu behar badegu, hau da, goizeko 3 Mozkorregon da, taberna bat, hau da, sare sozialetan jende interesgarria aurkitu egiten da, edo ez da, bai Twitterren, Facebooken, hau espezifikoagoa da. Eta filtroa gainen uste hobeagoa. Eta benetan, bueltas pasatutako jendea, hau da, 30-tik aurrerakoetan, uste, hau da, efizientzia puntu bat baduela. Hau da, hori da, goizteko 3 aldezarrean gaizki ligatzeko, edo kubatetan, ez dakizen badiru gastatzeko. Gainera, sare sozialak ez dira aparteko mundu bat, gure mundua. Gure mundua, benetako. Besteak entzen gainaz, ez du, hau da, pesna gehiago. Barke jazu ez sexologoa zai daukat, Aitzole Araneta, martxa atrasean, arratsaldeon. Bai, kaixo, arratsaldeon, zumutza bete. Ligatzeko, gu oso ondo. Pues nire bai, ostirala arratsaldea da, osak, primeran. Bai, ostirala arratsaldea, ligatzeko errazago, ostirala arratsaldea? Bueno, nik uste dut, azkenean, lasaiago gauden momentu hietan, beti ligatza errazago da, ez? Orduan, ostirala arratsaldea, primerako momentu izan daiteke ligatzeko, bai. Ligatzeko eta sarean ligatzeko? Eta sarean ligatzeko, zergaitik ez? Nik uste dut sareak irekitzen duela, testu inguru aldatzen du, eta joko arauak ere aldatu egiten dira, ez? Orduan, sarea hor dago beste aukera bada. Bai, zergaitik ez? Joko arauak esaten duzunean, zesan nahi duzu? Zertan? Joko arauei buruz hitz egiten dudanean, esan nahi dut, bai denbora, bai zeinen inguratuta gauden, hau da, gian, gure lagunak edo gure familia etozkago inguruan, eta beste pertsonarik ere, online balima gaude, beste norbaitekin interakzioa, asko zuzenagoa izan daiteke, eta era berean, beste pertsona batzuen interakzioa ez daukagu, orduan, baita ere, espresatu gaitezke, beste pertsona batzuez inguratuta gaudena, ez gara bezala, ez? Horri buruzari nahi ditz egiten joku arauak ardatzen diranean esaten detenean. Arriskurik ikusten diozu, honi? Arriskua? Bueno, nik uste dut gauza guztiak daukatela beren alde honak eta beren alde txarrak. Bizitzan, normalean zurtzen jokatzea interesgarria iruditzen zait. Eta, arriskuak, nik uste dut hori bakoitzak nabaritzen duela, ez? Azkenean, beste norbaitekin dagoen interakzio hori arraroa balimada ero ez nabaritzen dara, baina, berez arriskurik, Ja, neskak eta mutilak, ja berdina gara honetan? Neskak eta mutilak, online ligatzeko honetan? Bai. Nik ezakit, gero depende, zer bilatzen dagoen. Nik esango nuke, bazakit, igual topaketa erotiko puntual bat bilatzen balima dugu, ez dakit zein animatuko da, gehiago neskak edo mutilak, gero bikotea edo horrelako zerbait bilatzeko web horrietan sartzen balima gera, hor daude ere bai estatistikak, ez? Eta agian neska mutil baino gehiago bilatu ditzakegu orokorrean, gero web horri puntualetara jotzen balima dugu ez dakit zein izango litzateke, baina, azkenean, nik uste internetek ere bai gauzak asko demokratizatzen ditula, orduan, bai, esango nuke bai. Bai, Iñigo Arandia, zer izten diozu? Zuk dagoazun eskarmentutik? Berez emakume askoz gutxiago izaten dira, horrelako webunetan, orokorrean. Hau da, 3 eta gainez izaten da, 3 bat, 4 bat, proportzia. Kaixo maitia, momentu honetan 2 bat izan daiteke, 2 gizonezko emakume bakoitzeko. Eta bai da egia, gehiago dagona dela gizonezkoa, horrelako webunetan. Tendentzia bai da berdintzera, baina oraindik ere gizonezkoak dira izen gehien ematen duten pertsonak. Frustrazio gehiago ez da sortzen, Aitzole? Frustrazioa? Bai. Nik uste dut internetek ematen duen, beste gauza bada errefuxiatua izateko horren bildur hori bagian jetxe egiten dela, ez? Ez zaude pertsona gehiago zinguratuta zauden testu inguru batean,
Orduan, bueno, alde horretatik frustrazioa, beste erabateko frustrazioa izan daiteke, ez? Eta gero aukerak ere bai, beste aukera batzuk sortzen dira, eta, bueno, niri adibidez beti gustatzen zaite pixka bat azaltzea internetek adibidez, kalean gaizki edo ez horren ondo ikusita dauden gauzak ez, edo minoria erotikoak, hor beste aukera bat ere bai bilatzen dutela, ez? Zakit, izartzen dut adibidez. Pertsona lodiak gustoko balima ditugu, ez? Benetan lodiak dira pertsonak gustoko balima ditugu hori kalean igual oraindik ez dago ondo ikusita. Edo adibidez, sumisio edo dominazio jokoek jartzen badi magaituzte, hori ere kalean horren irikita ere ez dago, ez? Ezakit, azkenean pekuliaridade erotiko horiek garatzeko internet, medio hon bat bihurtu da, ez? Orduan, frustrazioa egon liteke, baina agian beste erabateko frustrazioa da. Aukerak ere bai, beste aukera batzuk irikitzen ditu. Alegia, askeago jokatzen dugula sarean, ez? Gure gustuak adierazterakoan eta gure eskaerak esaterakoan. Nik uste askoz, konbertsazioak zuzenagoak izan daitezke, ez? Jarri dezakegu zuzenean gustoko, ze helburu dauzkagun, eta hitz egiten duguna beste pertsona batekin, asko zuzenekoagoa izan daiteke, ez? Azkenean, pantalla baten aurrean gaude, eta askotan, idazten edo webcam batekin gaude, baina ez daukagu beste interferentziarik, ez? Orduan, niko esango nuke, hizkuntza batean edo zuzenekoagoa den hizkuntza batean, eta afinidade gehiago daukagun jendea era errezago batean bilatu dezakegula. Ez da, sexologari zerbait galdetu nahi duzuen, zalantzaren zuek oso jende irikia zarete eta telebizioan galdera ematekin ezkero. Aitzole, baina honek ez gaitu merkantzia bihurtzen, orain kontra egitera noa, piti bat, ez? Merkantzia? Alegia supermerkatu bat da hau eta hemen daukagu, ez? Patatazaku hau, ez dakit zer, edo mundu guztiak izan behar du estilontakoa, tipontakoa, eta... Nik uste dut dela joku horretan, ez? Azkenean merkatuaren barruan gaude sartuta, baina baita ere merkatuan delikatezunak aurkitu daitezke, ez? Orduan, eta delikatezunak ere merkatuaren parte dira. Orduan, nik uste dut azkenean hori pertzepzio, bakoitzaren pertzepzioa dela, ez? Gu, sakupa data sentitzen malimagea interneten sartzen, agian gure usteen arabera, igual interneten zaleguko egokia, baina haizu, gustora sentitzen malimagea, eta pixka bat delikatezen bezala sentitzen malimagea, zergaitik ez, ez? Nik azkenean, orokorrean ezin dute erantzun bat eman bai edo ez, ona edo txarra, ez? Hori, azkenean bakoitzaren testu ingurua eta konfigurazio pertsonalaren arabera doa, ez? Baina hori egia da, beste aukera badala, ez, internet. Ja, eta aitortzen dugu, ez da, Aitzole, Inigo, orain urte batzuk bintzat, jendeari lotxa ematen zion, alako, nire bikote kidea, nire emaztean, nire mutila, dena delakoa, sarean ezagutu dut, interneten ezagutu dut, hori etzen esaten, amari etzitzaion esaten. Hori gaur egun ja pasatuta. Hori zer? Txilen eskondu da interneten ezagututako bikote bat. Hori ja pasatuta dago, ez? Nun ezagutu duzu hau? Twitterren, no? Ez da normalagoa? Niri ala iruditzen jat, zarregiz. Esan gutxi. Esan gutxi ten da. Esan gutxi indikan, Bai. Normala, geta normalagoa, baina esan gutxi. Bai, nik ez dakit Euskal Herrian agian pixka bat, oraindik kosta egiten zaigu hau azaltzea edo ez. Zakit, nik pixka bat ikusi dudonaren arabera, beste leku batzutara juten malimazea, jendeak igual aurre gutxigo dauka, hau esaterako orduan, ez azaltzerako orduan, baina, azkenan nik uste dut, gauza guztiak bezala, honek ere bai denbora behar durat, Euskal Herritarrok ere bai, ez orokorrean, gure errazioak eta sentimenduak horrela era erraz batean azaltzeko, hori, maina hori egien ez daukagu beste leku batzutan bezala garatua ez, baina nik uste dut hori azkenean denborak ere bai aldatuko dula. Ja. Aizue, gazteok, arrasalde hon denoi, Zer muzabete? Ondo. Adibidez, zuk kontaia, zuen artean eta, zuek sarean ligatzen duzu edo nola da? Normalian uste dut ezetz. Uste duzu ezetz? Bueno, ez dakit, nik bintzatez. Zuk ez, ibiltzen zaite zuek edo... Ez,
Bai, nork esan du hemen. Bai? Ea. Ibili nik uste dut danok ibiltzen. Bai, ez? Ba, eskerrik asko aitortzagatik, benetan. Eta nola... Ez da, nik uste dut... Ze emaitza emate ditu honek edo, ze iruditzen zaik? Nik uste dut gehixen bat porrota izaten da. Porrota? Zergatik? Ez da, Bueno, kalean ere bai, ez porrota izango da, edo eskolan ere bai, edo... Nik uste dut kalean gehiago. Ah, bai? Bai. Kalean porrot gehiago, sarean baino? Ez. Ah, sarean gehiago? Bai, hori da. Bai? Bai. Ez du ligatu sarean? Ez. Ez dira kontatuko. Bagarren bate ligatu du hemen sarean? Inork ez diazu esan nahi, ez? Aizu gauza bat, nik? Bai, esan nahi, Itzole, bai. Ligatu hori buruz hitz egiten dugunen, nik beti berdin esaten dute. Azkenan porrota, depende ze helburu daukagun izan daiteke porrota edo ez, eta ligatu hitzaren atzean zentzu ezberdinak egon daitezke, ez? Orduan, ligatzeari zer deitzen diogu, topaketa erotiko puntual bat izatea, bikotea bilatzea, lagunak bilatzea, ze horrazkenean, aukera asko egon daitezke, ez? Eta, azkenan, ligatu hitzaren atzean, agian espektatiba bajuagoak edo atxoak egon daitezke, orduan porrota ere horren arabera dijoa, ez? Ja, bakoitzak dauzkan helburuen arabera, ez? Hori da. Ja. Inigo, zuk historia politiak ezagutuko dituzu, ez? Bai. Nola, bai, kontai da zu bagarren bat. Bat, orain dela oso gutxikoa, baja hartu zuen gizonezko batek. Baja hartu zuen gizonezko? Hau da, Kaixo Maitiako erabiltzailean zan batek. Ja, bai, ezabatu hintzen edo esan zuen ez. Hartu zuen baja bateko, eta betikoa galden zaio zer dela eta esan zidan, inbelez esan zidan, bikotea topatzuzulako ezkondu eta aurra euki berri, urtebeteko aurra dute, Kaixo Maitiaren esker. Orduan, hori da pixkat, esatetzera, jesta. Lortu da errekoa, eta listo. Eta bai da, neko beste bat oso hasieran ere, oso gustatu izan beste kasu bat, ez datorrena pixkatola, badaudela historietxoa, baina azkeneko hau, oso polita. Beraz, kasamentero bidea, garaibateko... Eta komadrona pixkat ere. Bai, ez? Era hori. Tira, umerez ikasi beharko diau. Bai, benetan ez dakit kaso naturalek ikusten ditugulako, ez? Baina, Xavier, Twitterren jaun eta musika parkean iburuz, edo Pintxosan blogs iburuz, zenbat jende zautu da. Zenbat bikote ingo zian, akaso, jakin gabe. Eta egin dira, esaten da kasu nintzen, baina hor jende ezagutu inda, liatu inda eta aurrak bitartean, ordan, hau da. Hemen gaur egun hauseia gure bizitzan zati bihurtu da, eta zelan ez gara Google-era bagoa zari zerbitzatzena. Nei kostatzen zaite, Hemen nahi ditzuten oso natural dena, baina nei... Ze kostatzen zaizu? Adibidez, daude mobil aplikazio pila bat, ez da komentatzen bat Tinder, ez da jartzezula argazki bat, eta nik ez nuke, nez ikusten ere burua argazki bat jarri eta goteako nei aukeratzen bai, ez. Ez da, nez ikusten nolako harreman, ez nuen, irutzen pixatela oso... Ez dakiten, aurrez aurruko gustatzen zait. Sare sozialak ez dira hori bakarrik. Bai, baina egiten kasu honetan mobil aplikazioak. Mobil aplikazio, irutzaitela pixka dela, ez dakit, balorazioik azken argazki batetik gainea, ez ezagutu gabe, hotza, oso hotza. Baina eskizei da ziar da, tesi doktoral bat, Kierkegaardi buruz edo Nietzscheri buruz. Ez, baina, Xabi, kostatu ite zait. Kosta ite zait, eskubide guztia du hemen mailan esateko eta hori sentitzen badu adirazteko, Aitzole, zer? Pasatu hilabete batzu baderdi Twitterren irakurtzen da maite binditen zara, kitxo. Seko maite bindu atzara, zuei esan, egunero norbaitek maite bintzen zara. Aitzole? Ez berdina da, Hauza bada, sare sozialetan, zuk esaten dezunagatik norbait fitxatzea, eta beste gauza bada, zuk alta ematea, eta zure argazke jartzen horren baitan. Aitzole, benetan, eskerrik asko gaur gurekin izateagatik. Bai, eskerrik asko zuei, eta seguru ona pasa. Eta gozatu. Hori da. Nahi duzunarekin eta alduzunarekin. Hori da. Hori da. Ondo segi, zer dara maza? Esan behar nun, hor ere bai, bizitzan zer ikuste ditugu gazatu, agresiboagoa direla, zuzenagoak direla, eta beste batzuk beste gauza direla. Aplikazioak badaude argazkiaren inguruan, baina eske azken finean, modu visual batean ere, zerbait
aukeratu edo gustatzeko moduan baude, baina gero ere, bueno, hain uste agresibidadi puntori edo zuzeneko hainbesteko kontaktori, adibidez, kaixo maitean gauzak esplikatu egiten dira, eta jendeari naiz eta bai desberdina diela, baino danetarako dagoela. Zer egiten genduen, ogoin dara 20 urte, ezta, Jaime? Taberna bat esartzerakoan. Eskaneatu, horpegia behiratu, eta fitxatu. Orain berdin. Segundo batian, horpegia, bai han bat. Ez, hori egiten, beti. Hori ointxe Tinderregi. Nire harritu nobeak esan du nian, zaretako harremana zuzenagoa dela. Nire iruditzen zait, justu kontrakoa izan behar dura berez, ezta? Osa, asko zuzenagoa dela, begira bat egitezuna, aurrez egitezuna, nola hitz egiten du, dena, osa, pertsona bat. Hori gero ematen da. Hau da, lehenoko pausu bat da, sarean elkar ezagutzea, eta gero badago zuk esaten duzun hori. Hau da, paso previo bat da, ez ezagutzeko. Eske aurkakoa benetan, eta historikoak hemen izan da, eta datu hauek ez dira inoizateako, baina, nik kuadrian galdetuko bano, eta nola ligatzea zu? Nik edanda. Eta errealidad ez, baina eske barra egiten dugu, baina, eta esatu leheno aipatu gunean, noiz da denbora ona ligatzeko, eta ni esango nuke, ez ostirala, ez larun bat, eta ez egan da, ni jenda guardia geisten dunen, eta da, astelenetik ostegunera, ez? Baina, errealidadea, zer da, hobeto, gabez, bosku bata gainean dituzula, eta orduan da momentua, zabitzanean, ez, baina errealidadea hori da, eta orduan barkatu, baina hau da darwinismo puro hilo. Hau da, interneten egiten dezuna da, bueno, informazioa txekeatu dezakezu, eta errealistagoa iruditzen zait, hori benetan, ostiraletan, larun batetan, De la Maza komentzitu gaituzu. Ini barantea, benetan, eskerrik asko.